Kanpaina honetan Eusko Alderdi Jeltzaleak proposatzen du eta besteak bururatzen zaien lehen gauza botatzen dute. Podemosi bururatu zaio oinarrizko errenta unibertsala, hau da, lan egin gabe soldata bat bermatzen duena. Eta Bilduri 40.000 funtzionario gehiago Euskadin. Bueno, bide horretan sartuta, zergatik ez 150.000 izan alziren, eta horrela langabezia akabatu zen. Baina galdera bat, hori nola egiten da? Hori nola ordaintzen da? Eta nork ordaintzen du? Hori da, jakin ez duguna. Podemosek eta Bildurenak ez dira proposamenak ez, burutazioak dira. Eta Euskadi ez dago ez burutazioetarako, ez lelokerietarako.